Ongi etorriak bideo berri honetara. Gaurkoan gure autoren propulsioari buruz arituko gara. Energia elektrikoa modu seguru eta eraginkor batean mugimendu bihurtzeko zelan egiten dugun azalduko dizuegu. Powertraina iman iraunkorreko motore elektriko trifasiko batean oinarritzen da. Honek 1.2 kilobatio eta 3.3 newton metroko errendimendua dauka. Energia 47 voltioko eta 24.5 amperio orduko ion litiozko bateria batetik dator. Bateriaren egoera eta kontsumoa beti kontrolpean izateko pantaila bat jarri dugu. Kontroladorak berak inbertsore lana egiten du. Hau da, bateriatik datorren korronte zuzena korronte alterna bihurtzen du. Aldi berean, frekuentzia aldatuz motoraren bueltak minuturo kontrolatzen ditu. Azelerazio pedalaren barneko potentziometroak bidaltzen dion seinalaren arabera. Segurtasuna oinarrizkoa da. Horregatik, larrialdietarako pultsadoreak erabiltzen ditugu. Pultsadoreen kontaktuak normalean itxita mantentzen dira. Eta pultsadore hauetako bat sakatzerakoan, zirkuitoa irekitzen da korronte garraioa gelditzeko. Segurtasun protokolak betetzeko, ikasleek errealitate virtuala erabili dute. Honela, powertraineko konexio eta deskonexio prozesuak segurtasunez praktikatu dituzte. 12 voltioko bateriak kotxeko sistema osagarriak elikatzen ditu. Balaztatze zirkuito hidraulikoan 2 presostato txertatu ditugu. Hauek balaztatzeariak pizten dituzte. Eta aldi berean, motorra martxan jarri baino lehen, kontroladoreari seinale bat bidaltzen dio, balaztatze sistemaren funtzionamendua egokia dela egiaztatzeko. Transmisiorako 5 bat erlazioko engranaje sistema epizikloidal bat aukeratu dugu, 188ko errendimenduarekin. Motoraren mugimendua bakarrik eskuineko gurpilera doa. Honela ez dugu diferentzilik behar, atzeko ejeak ahalbidetzen duelako gurpilen arteko bira diferentzia. Iraunkortasuna klabea da. Kontroladoraren konexioak 5 newton metrotara estututa daude akats elektrikoak ekiditeko. Bateriaren mantenimendua puntu kritikoena da. 2 hilabetero kargatzen dugu. Beti fabrikatzaileak emandako kargagailuarekin, deskarga sakonak ekiditzeko. Kotxaren garapena ikusi nahi izanez gero, jarrai gaitzazu Mendizabalako sare sozialetan.